okupazioa! Delitua bada! Gora! Gure etxea! Gaztetxea! Gure etxea! Okupazioa! Bueno, kaixo, gaur goizean, 7 kadera, Zipaioen lau furgoneta Uztaldi Gaztetzaren inguruetara gerturatu dira, eta desalojatu gaituzte. Hurbildu bezain laster, ametez beteriko gaztetzea hormatzen hasi dira. Auzoko gazte asko gerturatu gara bertara ustea salatzera, eta hori denez, Zipaioen jarrera arroputza eta bortitza jasan behar izan dugu. Izan ere, txakurren presentzia nabaria izan da goiz osoan zehar, eta errepidean mostearekin batera, gaztetzea hurbiltzea galarazi digute. Azpimarratu beharra dugu ez digutela materiala ateratzen utzi. Barruan geratu direlarik baliozko gauza asko eta asko. Orain dira hilabete batzuk okupatu genuen Uztaldi Gaztetxea. Oso ibilbide laburra, baina emankorrari hasiera emanez. Hortik aurrera, ekimen desberdinak burutu ditugu. Jaietan parte hartze aktiboa, zinema herrikoia, kanpaina antikapitalista, sistema irauli nahian eta gure ezinegonak partekatuz eta kezkak auzoari plazaratuz. Jabetza erakunde lapur horretakoa izatearekin batera, 10 urte luze utzik eramateak eta ozean gazteontzako gune autogestionatu eta liberatuen beharrak okupazioa burutzera eta proiektuari hasiera ematea bultzatu gintuen. Pasaren irailaren 5ean, 3 lagunek epaitegietan deklaratu behar izan zuten. Eta hurrengo astean jakinarazi ziguten epaileak behin-behineko desalojo agindua sinatu zuela. Historia berriro errepikatzen da, eta botere judiziala espekulatzaileen mesedetara lanean ikusi ahal izango dugu berriro ere. Gaztetzea hormatu ziguten arren, argi dugu gure ibilbidea ez dela hemen amaitzen. Inolaz ere, gaztetzetik haratago gazteok amitzugari ditugu lortzeke, eta berez borrokatzeke. Gazte asanbladako kideok proiektu honetan sinesten dugu, eta jotazu jarraituko dugu lanean gure auzoan alternatibak eraikitzen. Sistema basati honen kontra lanean eta okupatzen.